Grabatzen ari garen unean gaueko 11 diren honetan, Agirrek eta Salaberri bigarrenak, Salaberria eta Arbizuren aurka jokatu duten binakako Serie B txapelketako norgehiagokaren hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Agirre eta Salaberri bikotearentzat izan da, gogoratuko dugu gaurkoan Ruben Salaberri Fuenmayortarra Martxel Iztuetaren lekuan sartu dutela Donostiako Atano hirugarrenean jokatzeko. Izan ere Tolosarrak eskuetatik arazoren bat edo omen du, eta benetan paper ederra egin du. Hasieratik norgehiagoka oso ongi, hasi da batez ere Agirre eta Salaberrirentzat partida oso berdindua, lehenengo lau tantoetan edo Salaberria eta Arbizu behar bada gehiago izan dira, baina batez ere Aron Arbizu nabarmendu behar da hasiera honetan. Ez dakit Aron Arbizuri orain artean profesionaletan hain hasiera seriorik ikusi genion, baina gaurkoa benetan ikeragarria izan da, egia da pilotek ere lagundu dutela atzelarientzat pilota egokiagoak izaten, gehiago luzatzen zuten, frontisetik ere irteera handia zuten, eta orokorrean atzelarientzako pilota oso erosoak ziren. Gerora ordea, Agirrek eta Salaberrik esperientziatikan gehiago jo dute eta partida gogortuz joan den enean, Aron Arbizu ere pixkanaka nekatzen hasi da, eta horren ondorioz pixkanaka partida joan egin zaie. Urdinei 12 eta 7 ipini dira kasu honetan aurretik lehen da biziko etenaldian, eta hor egin handi batean, Arbizuren utzek erabaki dute afera hori, Agirre oso ongi, bai erasoan eta bai defentsan, Salaberria saiatzen zen ez du partida txarra egin, azkenerako galdutako batzuk ere izan ditu Goizuetarrak nekearen eraginez, eta hori beno, normala zen, egin handi batean nekearen eraginez horrela galtzean horreiagoka, baina kontua kontu ez du gaizki jokatu, baina ez da nahikoa izan, ez da ere garaipena eskuratzeko izan ere, Agirrek eta Salaberrik lehenengo tantotik 22. arte egin duten norgehiagoka oso serioa izan baita. Bi galdutako kontatuko dizkiegu bakoitzari, benetan oso gutxi galdu dute, eta Salaberriak eta Arbizuk asko galdu dute, eta hor egon dago gakoa. Partida ona egin dute, urdinek, ezin zaie ezertxo ere esan, bai noski gutxixeago galtzea, baina orokorrean ematen eta aurreko kuadroetan eta ederki burrukatu dute, baina Agirrek eta Salaberrik sekulako bikotea osatzen dute, gaurkoan beste behin hori demostratuta gelditu da, Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan, eta horren ondorioz 18 eta 10 ere joan dira gero aurretik, eta azkenerako 22 eta 12 Salaberrik epelak eman dizkio, eta horrez gain defentsan bikain ibili da. Agirreren defentsa beste behin ere aipagarria izan da, oso aipagarria ere, eta esan bezala 22 eta 12 eta Agirre iztu eta bikote titularrak irutik hirugarren garaipena eskuratu du. Txapelketa hasi aurretik ere esan genuen, favoritoen artean sartzeko bikotea zela, alaxe ari dira demostratzen biak alabiak, eta aldiz Salaberriak eta Arbizuk puntu batekin geratu beharko dute jardunaldi honetan, beste hiru norgehiagokei begira ea ez diren azken bi postu horietan sartzen jardunaldi honetan, edo 5-6 postu horri eusten dioten. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.